Gurekin da Leire Motriko itxas salbamendu humanitarioko kidea. Leire, ongi etorri. Eskerrik asko, Kaixo. Eskerrik asko zuri etortzegatik. Leire, zuk aurrekoan gurean izan zenean esan zen iguna, Aita Mari ontzia niretzat erreferentea da. Hala da, eta jarraitzen dau, eta misinotik misinora niretzako nik sinisten abezan balore horrek demostratan jarraitzen da, orduen hor jarraitzen da eta jarraitzen gu da, no bez? Uztailaren batean hasi zen 13. misioa, eta astelenean 34 pertsona migratzaile erreskatatu zen dituzten, tartean haurdun dagoen emakume bat, eta 3 adingabe ere bai, ezta? Hori da, astelen goizaldean Domeka Gaban, oraindik ilun zegoen, esan kasi ikusten, eta argi bat ikusi zabien iluntasunien, eta bertaratu egin ziren, eta bertan ikusi genuen hori, txalupa batean, 34 pertsona, eta, bueno, izan zen apurbetentzoa, ze bai agertu ziren beste 3 txalupa edo embarkazio, ez dakigunak, zehazkin hor ziren, batzuk bai esan ziren azkenean Libiako kosta guardak, baina beste bisek ez dakiguz, eta, bueno, apurbete goera tentzoa zen, baina, bueno, atera zen, misino. Sar Libia izeneko zonaldea da, ez da? Erreskatea gertatu den zonalde hori. Azalduko diguzu ze zonalde den? SAR da akronimo bat, nire inglesa ez da zona, baina Search and Rescue da, bilaketa eta erreskate zona izango zana, eta suposatzen da herrialde bakoitzak, kostaldeko herrialde bakoitzak, dekola bere aurrean zati bat, bere responsabilitatea izango zana. Orduen izango zan hori gunea Libiari korrespondidu egitea dutzena. Beraz, hortxe, ibili zineten, ez da? Bai, bertan, azkenien gure ruta jarraituz, hori gurutzatzean, bertako txalupa aurkitu arte. Eta orain, erreskatea egin ondoren, Rabenako portuan dagoeneko porturatu zarete, ez da? Bai, genekan aurre ikusita gaur gabien porturatzea, baina lortu abie eguerdirako heltzea, eta porturatzea ja eguerdiko 12 alderak emozkue, eta ja da pertsona guzti hauek gure gonbidatuek Italiar gobernuaren eskutan badauz. Alare hor, Leire, mapan begiratu ezkero, portua ez dago izugarri urrun? Hori nahi egiten dute? Hori da, aurrekoan be azaldutako estrategia apurbet diez, ez? Urruneko portuen estrategia. Italiako gobernuak portua ematera derrigortute dauz, baina ez dauz zehazten ze portu. Orduen gure zona, Sar Libia hori, imagina dala Sizilia, Malta inguruan, horbeian, Italiako bota ikusiko bagenun, baloian bekaldien. Eta guri emozkue Rabena dala aurrekoan hortona baino urrunago. Apurbet gora, ez? Botaren atzekaldia izango zana, ja topean goran. Orduen tarde guz, 5 egun joaten, eta tardeko guz bueltetan beste 7 egun. Eta existentzia aldetik eta, esan nahi dut, bai gasolina aldetik, eta baita janari aldetik ere, ondo moldatzen zarete olakoetan, aurrikusten ez dan destino bat izango dalako, edo ez? Hori da estrategiaren emaitza, ez? Gure errekurtzoak murriztu. Bai gasolinan, azkenien egunien, kalkula, gure itsasontziak 1.000 euro gastaten dauze gasolinan. 5 egun jugun eta 7 buelta, 2.000 euro ja bakarrik gasolinan gaztu aguz. Porturatzean be, gastuek dauz, porturatze kograbia Italiako Rabenako portuak. Eta gero gainera, bertaratzeko bidaian gastatako janari, ur eta guztia, azkenien gure denbora murriztu egiten dau itsasoan, eta Sar Libia edo arrisku zonan gu egotea be ez da hau permititan. Beraz, azken itxas salbamendu operazio horretan 34 pertsona erreskatatzea lortu duzue. 2017an hasi zinetenetik, zenbat dira, zenbat pertsona migratzaile dira? Ez teko gu datu zehatziz, azkenien diez erreskate, asistentzia, nahazketa asko, baina, bueno, kalkulatze guz, 1.500 pertsona baino gehiago da lagunduta asistidu dugulaz. Eta zuen gobernuz kanpoko erakundetik, behin baino gehiagotan adierazi duzue honako hau. Gizarteak urrun sentitzen duela pertsona migratzaile horien guztien sufrimendua. Bai, egia da, dala errealitate bat, ez badozula ikusten edo bertaratzen ez bazara gure voluntario gisa edo lan, ez tozu oso zure inguruan ikusten, ez? Zu ja ikuste oso pertsona migratzaile bat zure ingurura Euskal Herria heltzen danien. Baina ez tozu ikusten atzean daramatzan bidaiak eta sufrimenduak eta jasan dituen gauza guztiak. Eta gainera, oindala urte batzuk agian modagoan zegoen eta ikusten zan gehiago berritan eta holan, baina jada apurbet atzean geratutako berria izango zan, ez? Orduen horregatik gure lanan parte be da hori
testigantza mantentzea eta apurbet olakotan zabaltzea gertatutakoa ez ahazteko gertatzen ari dana eta ez desentsibilizateko. Horregatik aldarrikatzen duzu zuek lagundu iezaguzue guri, guk bestei lagun diezaiegun. Hori da, apurbet ONG guztiek dekogun funtzionamendua, ez? Osea, guk gure beharrak baeko guz, azkenien hori gure gastuak eta dana, eta hori ez da azkenien enpresa bat, ez da etekin bat aterateko, baizik eta pertsona batzuk laguntzeko. Eta itsasoko pertsona migratzaile horiei laguntze aldera kanpaina bat jarri duzue martxan edo jarriko duzue berehala. Azalduko diguzu zer den? Bai, gitxi barru hasi gara gure sozio kuotak apurbet berrizten edo gehiago lortzen. Azkenien gure sozioak eitzea bena da ONG-ak izatea diru fluxu fijo bat, esango genuke, azkenien guk eitugun asko da gobernu, udaletxe eta beste asoziazio batzuek emandako diru laguntzekin funtzionatu. Baina horrek urte batzutatik bestera aldatuz doie, gero danok jasan izan ditugun gastuen kostua altzain da, bebai, orduen bierdoguna edo gauzena bilatzen da purbet segurtasun bat gure lana egiten jarraitu izateko eta horretako sozioak direz gurekin edo gugan gehien sinesten da bezenak eta luzaroan geratzen diezenak, ez? Orduen sozio gehiagoen bila gabiltza eta gitxi barru hasiko gara kanpaina, baina, bueno, gure da benak sozio egiteko gure web horrien bitartez apuntalikela eta oso erraza dela. Amaia? Zuei entzun da, torrez zaizkit bi hitz lehenengo bat gertukotasuna eta bestea empatia, baina eraberean etorrez zaizkit urruntasuna eta boterea, ez? Garai batean irudikatzen dut, ez, telebistako mandoa distantzia edo, ez, kontrolatzeko aukera ematen zuen gailu hori eskuan, gero segurasko distantzia hori internetek murriztu zuen eta mandoa beste batzun eskutan geratu zen eskerrak, ez, Elbirak behintzat lekukoa, beti eskukoa eta gertukoa izan behar duen, gero zuk erentzian jasotakoa alaxe transmitutu duzu, eta pentsatzen dute irakaskuntza klase estatutatik kanpora ere gauza bera egiten diharduzula, eta distantzia eta urruntasuna eta boterea ekarrita berriz ere telemar etortzen zaitezta, eta guain mar edo itxasoko irudiak datoz telebista bidez, baina hor ere ez askotan zein erresa den errukiz begiratzea, baina gero klik batekin ez pantalla pasatzea eta berriz ere urruneko gertakari gertatzea. Segi, zuek ere referente izaten eta lekukoa, eskukoa eta gertukoa izaten. Hirurak eskerrik asko. Amaia Agirre, eskerrik asko benetan.